Bueno, gaur aurkezten dugun programa zine 2023ko jaixena da, bai herriko jaixek eta auzo desberdinetako jaixena be bai. Programazioa Zaldibarko elkarte guztiekin elkarlanien eneko programazio bada da betiko moduen bazkerrak aurrei parte hartze gaitzi. Gogoratzie be jaixetan ez dugu lehon hartuko erasorik. Jaixek dano gozatzeko diezen egune diezelako. Eta Zaldibarko dalan partetik ba jaixoriontzuak herritar guztiendako. Zordien izenien, da bueno, jaixe badauz betiko parte hartzen diezen gauza, jente asko parte hartzen da bezenak, solomuek eta sardina die, rokontzertu badeko guz, eta bueno, ba, danetariko jaixe, danetariko egitarau edeko guz. Azkenengo urtietako hildu eri edo jarretu zen. Bai, azkenengo urtietako hildu bai jarraitzute, bai, bai. Parte hartzaile da, adin guztietarako ekintza desberdine dekoguz, bai egunez eta bai gabaz, eta ba, bueno, ba, espero dugune da herritar guztiek disfrutatzea jaizetaz. Bueno, ba, urtene salduak 50. urtena egiten dau, eta ba, bueno, jai batzordetik proposatu zen salduak irole elkarteak botatxie txupina zu eta lehendakari moduen baneri tokabata. Da bueno, oso pozik. Ni beti esot, salduako kide moduen, beti esot, 50 urte ez diela egin holan por holan, da ba, eskerrak emon, 50 urte hauetan salduan lan egin duten guztia, sortzaileetatik azkenetara. Oindala hiru aste izan ekitaldi nagusia, 380 pertsona egon ginen frontoien bazkaltzen, da oso ekitaldi politxe izan zen. Ez elkarte bakotxi bat betiku, futbola maratoie, pelotie pelota partiduek, benditaldiek martxie, eta zizkibaloia bebai, ba, egin da bene, 3x3, irubiderriroko zizkibaloie partiduek.